Troposfera. Euskal Meteorologia Agentziaren podcast ofiziala. Fenomeno gutxik eragiten dute tornadoek adinako lilura. Tornadoak ederrak dira, ikusgarriak, baina aldi berean bildurgarriak eta suntsitzaileak. Ehunka eta milaka argazki eta bideotan ikus ditzakegu zerutik jaitsi eta lurrean dena suntsitzen duten inbutu itxurako munstru horiek. Harrigarria da nola sortzen diren, nola mugitzen diren eta nola desagertzen diren ikustea. Etxeko sofaren lasaitasunetik ikusita irudi horiek, bai, lilura sor dezakete, baina atzetik beti iristen dira kaosa eta txikizio erakusten duten beste irudiak. Orduan kalteak baloratzen eta zaurituak eta hildakoak zenbatzen hasi behar da. Troposferako atal honetan, atmosferan eta zehazki troposferan sortzen diren fenomenorik bortitzenaz arituko gara. Beldurgarriak izan arren, badira tornadoen atzetik ibiltzen direnak, ekaitz ehiztariak. Kolektibo berezi horretaz ere hitz egingo dugu eta Euskadiko tornadoei buruz ere bai. Edo ezinezkoa zela uste zenuen. Zatoz gurekin. Bosgarren atala, tornadoak. Urtero, soilik Estatu Batuetan tornadoen ondorioz 80 pertsona hiltzen dira batez beste eta 1500 baino gehiago zaurituta suertatzen dira. Tornadoek etxeak eta eraikin handiak txikitzen dituzte. Autoak altxatzen dituzte, 100 metrora jaurtitzen dituzte animaliak, zuhaitzak eta izerro eta erraldoiak lurrera botatzen dituzte paperezkoak balira bezala, eta mapatik herri osoak ezabatzeko gai dira. Tornadoi buruzko informazio eta irudi gehienak Estatu Batuetatik iristen zaizkigu, baina tornadoak munduko herrialde askotan sortzen dira. Hala nola Australian, Kanadan, Zelanda Berrian, Argentinan, Hego Afrikan, Txinan eta baita Europan ere, baina Estatu Batuetan sortzen dira tornadorik gehienak eta handienak, tornadoen gerrikoa deitzen dioten eremu zabalean. Tornado gehienak Oklahoma estatuan sortzen dira eta hilabeterik aproposena maiatza da. Ikus dezagun zergatik. Tornadoak eratzeko bi aire masa oso desberdin kontaktuan jarri behar dira. Aire masa bero eta heze bat gainazalean eta aire masa hotz eta lehor bat atmosferako goi geruzetan. Horrela, lehen trumoi ekaitzak sortzeko behar den ezegonkortasuna izango genuke. Baina tornadoak sortzeko trumoi ekaitzak oso gogorrak izan behar dira. Bat baino gehiago elkartu eta biratzen hasi behar dira. Hori gertatzen denean, superzelula bat jaio dela esaten dugu. Tamaina handiko txingorra, tximista asko eta haizebolada oso gogorrak eragiten dituzte. Superzelulek ezegonkortasun atmosferiko handia behar dute sortzeko, baina baita denbora ere, batez ere beharraina hazteko. Eta beharrezko denbora hori Estatu Batuetako ekialdeko lautada handiak ematen die. Mexikoko golkotik iristen den aire bero eta hezeak, goietan iparraldetik jaisten den aire hotz eta lehorrarekin topo egiten duenean hasten dira ekaitzak garatzen. Ondoren, kilometroak eta kilometroak dituzte aurretik lautada zabalean barrena eta beraz ez dute ia oztoporik izaten handitzen jarraitzeko. Udaberrian sortzen dira tornado gehienak orduan beroa egiten hasten delako, baina oraindik ere altueran aire hotza maiz sartzen delako. Maiatzean, batez beste, Estatu Batuetan egunean 4 tornado izaten dira. Urtean guztira 800 inguru. Estatu Batuetako azken urteetako tornado hilgarrienak 158 biktima utzi zituen 2011an. Baina mundu mailako errekorra beste tornado batek du. 1989an Bangladesen 1300 pertsona hil zituenak. Ekaitz ehiztariei buruz hitz egingo dugu orain. Alde batetik inbidia apur bat ematen didate, mirestu egiten ditut, baina bestetik pentsatzen dut. Erotuta daude. Ez nintzateke beraiekin tornadoen bila joango, naiz eta irrikitan egon. Hollywoodek leku egin die film askotan eta baten batean protagonista ere izan dira. Aitzakia ezin hobea da. Tornadoen irudiak ikusgarriak dira eta beraien pasioa erakargarria.
Dokumental askotan ikusi dugu nola ibiltzen diren errepideetan, aurrera eta atzera, eta nola 100 kilometro egiten dituzten tornado bat sortzen den unea harrapatzeko itxaropenarekin. Ekaitz ehiztari batzuen asmoa, argazkiak ateratzeaz gain noski, tornadoak aztertzea da, tornadoak hobeto ezagutzea. Izan ere, Twister pelikulan tornado baten bidean sentsoreak dituen tramankulu bat jar daitekela dirudien arren, oso lan zaila da eta ez da ia inoiz ondo ateratzen. Ekaitz ehiztariek radar meteorologikoak izaten dituzte eta horiekin ekaitzen garapena kontrolatzen dute, tornadoak sortzeko probabilitatea aztertzen dute eta har dezaketen ibilbideari aurrea hartzen saiatzen dira. Zortea badute eta tornado bat iztatzen badute, denbora gutxi dute neurketak, argazkiak eta bideoak egiteko eta ahalik eta lasterren handik ateratzeko. Oso fenomeno lokalak direnez oso eskala txikikoak, eredu meteorologikoek soilik trumoi ekaitz handiak sortzeko probabilitatea ematen digute eta ondorioz tornadoak sortzeko probabilitatea. Baina ekaitzak erabat garatu arte eta tornadoak sor daitezkeen seinaleak ikusten hasi arte, ez dago zeregin handirik. Kasu horietan, beste askotan bezala, funtsezkoa da jarraipena denbora errealean egitea eta abisuak garaiz ematea. Estatu Batuetan tornadoen inguruko abisuak aktibatzen direnean, lehen babes neurriak hartzen hasten dira. Neurri nagusia aterpeetara jaistea da, aterpeak gertu dituztenek noski, eta ekaitza edo tornadoa igaro arte itxarotea. Tornado bat ehiztatzea ez da lan erraza, ikusi ahal izateko une eta leku egokian egon behar duzu. Tornadoen tamaina metro gutxiko diametrokoa izan daiteke eta handienek kilometro bat baino gehiago neur dezakete. Gehienak hala ere 100 eta 600 metro artekoak dira. Haien bizi denbora ere tamainaren araberakoa da, baina gehienek minutu gutxi batzuk baino ez dute irauten. Beraz, ez dira erraz harrapatzen. Baina ikusi ez arren, tornadoek arrastoa uzten dute beti, bai radar meteorologikoen irudietan, bai eragiten duten txikizioan. 2018ko uztailaren 4an, Arabako mendebaldean, trumoi ekaitz handi bat sortu zen eta Legaireko basoan 72 hektareako eremu batean kalte izugarri handiak eragin zituen. Metro bat arteko diametroko pagoak errotik erauziak izan ziren eta milaka zuhaitz etzanda azaldu ziren, zotzak balira bezala. Airetik hartutako irudiak ikusgarriak dira. Argi eta garbi ikus daitezke ibilbidea eta mugimenduaren norabidea. Zalantzarik gabe, tornado bat izan zen. Bai, tornado bat Euskadin, bigarrena gainera. Euskalmetek egiaztatu ahal izan duen bigarrena. Aurrekoa ere, Araban gertatu zen, zehazki Bernedon, 2014ko ekainaren 23an, baina eragindako kalteen arabera, Legairekoa baino ahulagoa izan zen. Tornado baten haize boladak ezin direnez zuzenean neurtu, eragiten dituzten kalteetan oinarrituta estimatzen dira. Horrela, tornadoak 6 kategoriatan sailkatzen dira Fujita eskala hobetuaren arabera. Hasteko EF0 tornadoa dugu, intentsitate txikienekoa 140 km/ordutik beherako haizeekin. Eta hortik gora EF1, 2, 3, 4 eta EF5 indarreko tornadoak daude. Azken honek 320 km/ordutik gorako haizeak eragiten ditu. Estatu Batuetan asko dira EF3 tornadoak. Urtero EF4 kategoriakoren bat ere sortzen da eta noizean behin tornadorik suntsitzaileena ere bai, EF5 tornadoa. Eta Legaireko basoaren kalteak ikusita, gutxienez 180 km/orduko haizeak sortu zituela uste dugu eta beraz, gutxienez EF2 kategoriako tornado bat izan genuela esan daiteke. Beraz, ikusten duzuenez Euskal Herrian ere tornadoak sor daitezke. Superzelula edo ekaitz oso bortitzak sortzeko probabilitatea ez da oso handia hemen, baina sor daitezke eta litekeena da gainera klima aldaketaren ondorioz ekaitzen indarra areagotzea eta beraz tornadoak sortzeko probabilitatea handitzea. Ikerketa handiago askatzen duen eremua da eta zalantza barik gure arreta horretan ere jarriko dugu. Troposfera. Euskal Meteorologia Agentziaren podcast ofiziala.